16 minutu, guk 16 minutu, aprobetxatu ingo beste zerbait diteko, ze kurritzen? Gintoni bat? Gintoni bat, ze ona gintonika honen ondoren jateko. Kaixo, zartu Fermin, Kaixo. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Hori da, badakizue, hemen, etxeko nagusia. Egin zerbait, 16 minutu dazkau, aprobetxa. Vale. Zeingo dezun 16 minutuan. Bueno, igual guk ez dugu itura handirik, hegoaldean, baina iparraldeko bezero askok Baskaldo horretik hartzen dute aperitibo luze bat, ez? Hori da, bai. Txakoli bat hartu biharran eta horrela hartzen dute igual trago luzeago bat, ez? Bai. Eta lasai hoten dira hitz egiten eta gero jazten dira bazkaltzen. Eta aprobetxatuko dugu itura gu ere Hori da. frogatxo bat egiteko. Bai, Vale? hori da, hasi. Bueno, prestatuko dugu gintoni bat, eta Bai, bueno, jarri lasai. eta osagai nagusiak dira, jela, hartuko dugu baita ere... Kopatxo bat. Zuk eskatuta nik Vale, emango. prestatuko ditugu 3, bale? Hori da, bakoitza bana. Hori, topa ingo dugu 3. Bai, nahi da irurak ikutu desberdin euki. Bai, bueno, gero komentatuko dugu poliki-poliki Hori da, batzuk. bai. Esan, bai, hemen izotza. Bueno, Bai, hartuko dugu pintza bat. pintza bat hartu. Esan duzunean bezeroak zuek asko frantzesekin egingo zuen lana, ezta? Bai, iparraldeko jende asko etortzen da, Hondarribira. Eta, bueno, zorionez badugu txalupatxo bat, Bai, Hendaitik Hondarribira bidea egiten duna. abira. Eta, bueno, udara maiztasuna handiarekin, eta neguan gutxitxo. Igual, neguan orduro eta hola. Bai, eta, Ordu bueno, erdiro. ez dago ez darean beste jenderik orduan, azkenean errentabilizatu behar dira negozioak ez, eta orduan, ez dira intzarritan etortzen bine. Bueno, Motxo bat. hori da, motxagoa eta neguan begual sortzitan azkena. Baina urte guztien zer aukera hori badute. Badago. Baina, gehienako txenetorko dira, ezta? Bai, bino, jende asko etortzen Asko da etortzen txalupan, da. Asko, Beira. oso horrexo, daian daude eta 5 minutotan ja gure Hori da, herrian. bai, eta horrek ematen dio enkantu bat. Otordu egiten dute, Bai. aldute dan pixka bat, eta ez dute kotxirik hartu bihar, eta lasai asko bueltatzen dira beste txofer batekin, ez? Eta hori gauzona da, ere. Gauza oso ona. Bueno, badegu ja izotza jarrita, eta ingo dugu pixkat kopo ostu. Ordan, hartzen dugu goiarratxo bat, eta ostu egiten dugu, ez? Sarritan, orain tabernatan ere ikusten dira makinatxo batzuk, deskargatxo bat egiten duna zeobiarekin, kasarekin, kapelu batekin, pak. Bueno, guk egiten dugu izotzakin. Eta lortzen duguna da kopa ostutzia, ez? Eta ordan, erabiliko ditugun osai guztiak, temperatura oso berdintxoan egongo dira, eta gehiu irango du tragua, ez? Bestela, tonika oso hotza eta kopa bero baldin bada, izotza ingo da urtu berehala. Zita martzen da, hori da. Eta, bueno, kenduko dugu pixkat... Atea zaion ura. Ura arrastoi kenduko dugu. Azkotera. Hori da. Hola, xe. Eta... beste bat. Bueno, gero... askotan, hasi ikusten, gure tabernatan horrelako tresnak erabiltzen, ez? Azkenean da ginger bat, ez? Honekin hortzen dugu alkohol kopura, ez? Tragoa orekatu egon behar du, ez? Ezin dugu alkohol gehiagi bota, ze azkenean ez dugu gustora... Niretzako gintonikak askotan esaten da, zauna danean, pormajo eta ez dakiz eta bota pixka gehiago. Baina gintonikak gehiago kolonia bat bihurtzen da. Eta hor, neurtua bota ezkeo, asko ze gustora eraten da, ez da? Hoi da, 5 zentilitro alkohola eta tonika batek normalean izaten du 20 zentilitro. Ordan, lauti bat izaten da alkohola, ordan proporzio hori mantentzen ondo da, ez? Sarritan, igual gazteekin gaudenean eta gazteak gehiago eskatzen dute, baina, bueno... Bai, gero beti izatean, gintonika suabia infantil ditzen da baita. Ba, jende asko korrela eskatzen du, Bueno, zu gintzazuin bierdan bezala. Eta ez dute eskatzen gehiago, bale? Hori da. Bueno, bihar dugu... Neurri... Bueno, ikusten dezuek gaur ekarri ditugu tonika desberdinak, ez? Bai, kolore muturretan minepen kolore desberdinak. Hoi da, batzu dituzte, osagai edo botaniko desberdinak, ez? Hone dauka pimienta la rosa, hone dauka kardamomoa, hone dauka zitriko tokea, ez? Bai. Ordan, bueno, guk erabiliko ditugu desberdinak, bueno, hau da betikoa, arrunta, eta, bueno, etxe asko hasi dira tonika premium batzuk ere eskaintzen. Koloretakoak ere, bai? Hoi da, koloretakoak ere. Listo, ba. Bueno, irokiko ditugu tonika, utziko ditugu hemen. Gehiena saltzen dana, arrunta? Arrunta, bai. Bueno, prezio aldetik ere ez dezu, bueno, jarriko dugu ere bai. Ez dugu
ez dauka suplementorik edo gehigarririk, ez orduan. Baina, bueno, iturez behinepen gehiena. Tabernan izaten dugu jabetero hola promozioren bat, ez? Ordan beti dugu ginebra berezi bat eta tonika berezi bat, pixka prezio murriztuan, ez? Eta hartaka bezeroak animatzen dira. Bestela bakoitza dauka bere referentzia hor beti hartzen duna eta ez da usartzen gauz berriak hartzera. Askotan prezio aldetik igotzen dalako eta usartzen ez dalako. Pixka gomidatu ezkero, jende animatzen da eta hartaka... Erakutzen behar jendea ira, ez da? Ez dituzte gauza ezberdinak, ez? Hori da, bai. Bueno, gaur erabiliko dugu hau. Eta ingo dugu igual nahiko gin tonic tradizionala, ez ditugu erabiliko hain oizkoa bihurtu dian, enebros edo la rosa petaloak, gaur ingo dugu tradizional. Tradizionala, bai. Eta ez alduzu bat neurtzen? Bale, erabiliko dugu. Ikusiko dugu ez dala kantitate hondia, ez? Horrein egiten. Eta barroa. Hori. Ondo neurtuta. Eta gero esango ez nahikoa dan edo gutxitxo dan. Hori da. Zen barrura. Gintonikare, badakizu, Pascal ondoarekin lotuta dihoa. Batzutan postreak egiten ditugu, eta gaur kopa honekin digestibo, tal, eharki egon, gustora, lekuara proposa. Prestatuko dugu limoi azalekin zatitxo bat, eta hartaka perfumatengo ditugu. Nire gustatzen zaizkit pusketa ondi zamarrak izatea. Ez hartaka pintzakin ondo heldu eta nahiko azalera dugu perfumatzeko. Txiki xamarratzen badugu, nire ditzeko gustatzen. Bueno, botako dugu. Botatzen dugu poliki. Ze bestela, daukan karboniko guztia galdu iten dugu. Eta, bueno, trago hartzerakoan, bere indarrare hor dago, ez? Karbonikoa mantentzia, ez? Honet dauka zitriko toke bat. Ondo. Eta azkena, hau izango zen, premium, zuretzat gordeko. Premium, hori da. Bereziena, zuretzat. Premium da toniko mota? Bai, bueno, marka bakoitza dauka bere arrunta dena eta gero premium bat, bereziagoa dena, ez? Honek adibidez dauka, ez dauka botaniko berezi, dauka oso burbuila txikia, fin-fina da. Fin-fina da. Eta igertzen da gero hartzerakoan ere bai. Hori da, erki ba. Eta bukatzuako bakarrik gelditzen dugu perfumatzea. Bai, pintza hemen. Hartuko ditugu eskatik urtzi. Hori ikusten da nola atetzen den azaletik. Hori da. Gero beti bezala, muturra, kopa muturra. Hori da, pasten dago. Hori da, pixkat. Eta bueno, gu saiatzen gara bukaeran egiten, ez? Bai, hori da. Hau azken finean izango zen, gure perfumia bezala, ez? Gu perfumiare dutxa eta gero jartzen dugu, ez dugu aurrena perfumia eta gero dutxa egiten. Zera urak eramango diuta perfumia. Bueno, ordan gu ere, usai guzti hor mantentzeko, bukaeran egiten dugu. Bueno, prest dugu. Prest dugu dagoa, nola inberdeu, astatzen dugu bailan aurretikan, ez da? Bueno. Bai, honena. Honena, ze bestera urtu ingo zaigu. Hori da, gaur atzetikan aurre hasiko gara, baina, horrekin ingo dugu, hauza paella prestatu geho paella jateko, ez da? Azken toketxoa, gehiagin mugitu gabe, buelta erdi bat edo. Hori da. Abedia zuzeneko gauzak, hola gertatzen dira gauzak. Eta, prest dugu. Bai. Hori da, nik premium. Zu premium, esan. Bale, kasuen izuna. Jose emango dugu zitrikoa. Bale. Ani arrunta. Zitrikoa gaztidalako. Bueno. Beak eratu dute gehiena, Bai. Hori da, txin egin berdeu, Bueno. Txin. Horendik ez guaz, Dazatu. De premium ez dakit, de premium, dao, de premium. Bai. Ez dakit da, bai. Beste bizka, bai. Oso, nik aukera nahi neurtuta botatzia, Batzutan igual honela ojo botatzen da, eta gero... Kolonia, bai. Hori da, niretzako puntutik pasatzen da, eta... Horrela da. Hau da, neurri jan, Badakizue, ondo neurtu, erosi horako neurri...
Gingerra ditzen da. Hori, gingerra ditzen da, hori. Gingerrekin bota, tonika bat aukeratu, bitu ze aukera dauden, eta kriston gin tonika hartzeko presten guzaztea. Hori da. Hau egiten ari da, bitartean gure xefaren azken ukituak izango dizkizuet, berehala gatoz. Izotzarekin kopa ondo oztu, ginebra gehitu, tonika poliki-poliki bota, eta limoia zalaz perfumatu.